Kaixo, dagoeneko 31 urte bete dira Kepa Ordoki komandantearen heriotzaz. Labur azalduta, zirkunstantziazko militarra izan zela esango dugu. Berak, zioen moduan militar bihurtu zen igeltzeroa. 1936ko estatu kolpearen osteko borrokaldietan parte hartu zuen, baina baita ere eta bereziki Bigarren Mundu Gerran. Bera izan zen Gernika bataioiko komandantea. Kepa Ordoki Vázquez 1912an jaio zen, abuztuan, hemen atzeko Ibarrola txiki baserrian. Bera, gaztea zelarik hasi zen lanean, eta hain zuzen ere, soldaduska garaietan bortxaz bilakatu zuten espainol, berak aipatzen zuen moduan. Zehazki, Guardia Zibila bere bila joan zen, bera eta bere kintakoak, eta o todos o no o ninguno doktrina aplikatuz, azkenean, bertara, soldaduska egitera bortxaz eraman zuten, baina hau izan zen bere lehenbiziko ihesaldietako bat, azkenean Ipar Euskal Herrira jo zuen. Errepublikaren etorrirekin, mugimendu politikoa askoz biziagoa zen, herrian zein Euskal Herrian. Irungo Eusko Abertzale ekintza sortu zuten, eta Kepa Ordoki, nola ez, bertako militatea izan zen. Berak bere burua euskaldun, langile eta abertzaletzat jotzen zuen. Eta horren baitan ere, ulertzekoa da STV sindikatuko kide izatea. 1936ko estatu kolpearen ostean, berak ere, herritar askok bezala, mendira jo zuen. Berak hainbat elkarrizketetan esan izan du, Irun eta San Martzial munizio faltagatikan erori zirela, eta erresistentziaren bide horretan, Irun erori ostean, Donostiaren joan zen, bertatikan Bermeora, eta borrokaldi ezberdin guzti horietan zehar, kargu zigotzen joan zen gutxinaka San Andres bataioiko kapitain bihurtu arte. Horiek hala, Bilboko erorketarekin ere, berak Ordokik Santanderrera jo zuen, eta han azkenean atxilotu egin zuten. Elduesoko espetxean egon zen presoandegian. Berez, heriotza zigorra ezarri zioten, baina hau komutatu zioten azkenean. Kepa Ordokiren lehen ihesaldia hementxe bertan daukagu. Elduesoko presondegitik ihes egin zuen, hain zuzen ere, kontrako bide guztia egin eta Lapurdiraino ihes egiteko. Lapurdira igaro eta erbestera jo zuen Kepa Ordokik gazte-gaztea zela. Lo hemos dicho, Kepa Ordoki era constructor y realizó la ampliación del monumento de guerra en Hendaya. En los laterales se encuentran las víctimas de la Segunda Guerra Mundial y los de la deportación. Todas las personas que vemos aquí son de Hendaya, excepto Juan José Jausoro, Félix Iglesias, Antonio Lizarralde, Antonio Mújica y Prudencio Orbi, todos ellos miembros del batallón Guernica. Tras la desmovilización del año 45, Kepa Ordoki se ocupó de los trabajos de ampliación de este monumento, como hemos dicho, y lo hizo por una razón, que sus compañeros del batallón vasco estarían presentes. Sí, lo hemos dicho bien, vascos en la Segunda Guerra Mundial y además de modo oficial. Tras la huida de Kepa Ordoki, este llegó a Gurs, como muchos otros refugiados de Hego Euskal Herria. También trabajó en el arsenal de la Nemesán. Contacta con la resistencia y participa en varias acciones y sabotajes contra los alemanes. Por encargo del gobierno vasco, asumió la formación de una fuerza armada a la que no quiso poner al servicio del maquis español, cuya intención era penetrar la frontera española, ya que tanto él como el lehendakari Aguirre consideraron una operación suicida. En lugar de ello, decidieron ponerse a las órdenes del ejército francés.
Ordoqui fue puesto al mando del batallón Guernica, una unidad dependiente del gobierno vasco dentro del 8º Regimiento Mixto de Extranjeros y Marroquíes. El 14 de abril de 1945 recibieron órdenes de liberar las posiciones alemanas del frente atlántico. Su batallón desalojó a los alemanes de Montalivet, en la margen izquierda de la desembocadura del Garona. Por esta acción de alto valor moral y militar, fue condecorado con la Cruz de Guerra con la Estrella de Plata, y el batallón fue cubierto de honores, siendo saludada militarmente la Ikurriña por el general de Gaulle en persona. Kepa Ordoqui gertuko oroimenaren figura ere bada. 70. hamarkadan Euskal Errefuxiatuen epaitegietara joaten zen. Bertan parte hartzen zuen eta hitza eskatzen zuen, de Gaulek esandakoak oroitaraziz. Frantziak ez zuela inoiz antziko euskaldunek lur frantsesa askatzeko egindako sakrifizioa. Eta Ordokik honi eransten zion, ordaina espetxean sartzea izaten zela. 1986an, Ignacio komandantearekin, Galindorekin, Donostiako Kosta Baskan egon izan zen, negoziaketetan parte hartu zuen, lehenbizikoa Barrio Nuevo, barne ministroaren izenean, eta Kepa Ordoqui Txomin Iturberen izenean. Amnistiaz, suetenaz, erbestean zeuden pertsonetaz edota gerra zikinaz hitz egin zuten. Azkenean, negoziaketek ez zuten jarraipenik izan, eta Kepa Ordokik egin zuena izan zen jazotakoaren berri eman Le Monde zein Punto Iora edabideetan. Kepa Ordoqui falleció el 28 de noviembre de 1998 y lo enterraron en este nuevo cementerio de Hendaya. Y en dicho funeral, Mikel Epaltza hizo un llamamiento a la unidad y a la libertad de Euskal Herria. Eta guk ere urtero legez bat egiten dugu askatasun eta batasun aldarrikapen horrekin. Aurten gainera, arrazoi gehiagorekin. 2025 urtea dator. 80 urte beteko dira Gernika bataioiak euskaldun guztien izenean parte hartu zuela Bigarren Mundu Gerra. Horiek ala, Hendaiatikan dei egiten dugu euskaldunak dauden txoko orotan, aurten apirileko 2. astean Gernika bataioiaren eginaldiak oroitaraztera. Ez du axola nola, baina oroitu dezagun eta gaurkotasunera ekarri dezagun Gernika bataioiak egin zuena Kepa Ordokik nahiko lukeen moduan.